Goierriko eskualdean dihardugu bereziki, baina bueno, gero ba pixka toporrak bakean egitasmoan ba, kide bat gehiago gara. Bueno, ba, guretzat hemen egotearen garrantzia bereziki da, ba, azkenian elkarte egintzatik elkarlanean, ba, helburu ezberdinak ditugun familia, osea, elkarte ezberdinak biltzen dituen festa badalako, irrien lagunak gizarte egintza proiektuak errekonozimendu eta edapenerako giltza eskaintze gaitulako eta iruditzen zaigulako ba, bueno, ba, ezinbestekoa dela ba, gurpil hortan, ba, tiraka ba, ba, bueno, ba, partaide izatea. Ba, ni harrituta nago, porque jende asko etorri da informazio eske. Ez, ba, nahi guri gertatu zaigu gain arte partaide izan gala olako ba, familia bezala, olako festa batian. Eta gaur gertatu zaigu ba, elkarte bezala etortzea, ba, etorri diala gure egitasmoan informazioa jasotzea. Orduan, ba, guretzat hori ja ba, kristona da. Orduan, ja ez da garantzitsua kamiseta basaldu edo. Baizik eta jendiak o ikusi gaitula hitzan edo ikusi gaitula ezakiz telebistan edo gure aurra errekonozitu dula argazki batia. Hori da polita, ez? Ba, ikustea ba, gure lanak badakala edapen bat eta jendiak kontura uiteala. Ta bueno, ba, hori sentitu dugu gaur. Ta oraindik goiza da bakarrik, osea, ke gustoa. Bai, benetan.